Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, la roxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, Batzuk txikiak, besteak, handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. kalera nahi badute askar irten. Ameriketan, Italian, Txina handian, eta Euskal Herrian. Txakur guztiak ez dira berdinak, txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, la roxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. txakur guztiak ez dira berdinak, Batzuk txikiak, besteak, handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. kalera nahi badute askar irten. Ameriketan, Italian, Txina handian, eta Euskal Herrian. Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zainiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskitin, kreskitin, la roxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kaixo, Nafarroa! Arratzaldeon, zer moduz ondo, ezta? Entzun ondo, gaur albiste garrantzitsu bat eman behar dizuet. Nire izaera guztiz aldatu dut. Gaurtik aurrera, kakusai txintxoa izango naiz, zuen laguna, bai, zuen adizkiderik onena, bai, sinisten didazue, ezta? Tira, badakit arraroa dela, baina gaurtik aurrera oso ondo pasatuko dugu elkarrekin. Ados? Ez? Kokoteraino nago gaiztakeriak egiteaz? Nik
oso ondo zainduko zaituztet, eta zuek ni asko maiteko nauzue. Bale? Ez? Badakizue, gaur nik antolatuko dut geltoki honetan egiten duzuen jolas divertigarri hori. Zozketa egingo dut, eta zuen izena entzutean, etorri alai ona nire ondora. Argi dago? Bai? Tira. Azteko irrikitan nago? Tira, bat, hau ez, baba. Bi, hau ez da ere. Iru. Lau, hau ez. Bost, hau ez da ere. Sei, hau ez da ere. Zazpi, zortzi, bederatzi, hau ez da ere. Amar, hau ez da ere. Amaika, hau ez da ere. Eta amabi, apa! Bat, bi eta hiru! Kakazarra! Bat, bi eta hiru! Kakazarra, baina, zer da hau? Naskanteak erruan nirea da, izaera aldatzeagatik, ni ez naiz txintxoa izateko jaio, gorakak usain maltzurra! Tira, arratsaldeon, baraina iztemu zaudete, ondo? Aizue, kakusekin lokartiritzate, iztemu zaudete! Tira. Orain bai, kutsa zikin hau desinfektatu dezaket. Lasaitu behar hartu dugu, Usai zikina, bai, lotxagabea, impostorea. Hemen ni naiz zozketa mundiala antolatu dezakeen bakarra. Pepillo eta Kitxo. Hemen zozketa biok antolatzen dugu, Zuk eta nik, Pepitxok eta Maitanek, Bale. Baina az gaitezen lanean, bestela nik nuk antolatuko dut gaur bakarrik. Tira, lagunok badakizue talde gorria aukeratzea niri egokitzen zaidala, ezta? Hemen daude gure ikazkinen benetako izenak. Ia da, lehenengo partaidea... Aitor Zabalza! Arratxaldeon! Iritsi ze azkenean, kaskagorri zemuz? Ongi? Animatuta? Bai. Ederki baia, bigarren partaidea zein den? Nor dugun hemen. Nerea Beroki! Haupa Nerea, eskar etorri! Hemen txedugu Nerea! Ara, Nerea, azte esprina gotea ez duen arratxaldeon? Arratxaldeon, ze gogotxo etortzea? Bai, ederki bat alde gorrian badak zein dagon eta urdinan, Pepillo? Urdinean, oraintxo bertan jakingo dugu... hause bera. Isabel Gordo! Arratxaldeon, Isabel. Arratxaldeon. Indartxo etorri zara? Bai. Bai, oso ondo, primeran. Ea, ezagutu dezagun zure taldekidea hause bera. Andrea Ojel. Kaixo polita. Kaixo. Ze gorri etorri zaren?
Ez da, elegante. Bai. Bai, ez da. Bara, hemen dugu talde urdina eta hor Hori da. talde gorria. Aizu, eta kakusai maltzur, pizti maltzurri berriro ikusten malin baduzu, esane, txintxo portatzeko lehiaketa ere guk antolatuko dugu. Eta gero arte lagunok! Oso ondo, guazen. Bapo, lan bikaina egin du, geltokia distiratsua zegoen motel. Gezurra! Honek, Amona Martzelonen baserriko ukuilua ematen dik, horixe. Zikiniosoa, nazkantea, naskagarria! Aizue, ideia bikaina izan dut. Ideia bikaina? Bai, mira. Ze ideia? Orain, kantuan egingo du. Eta kantua amaitzen dugunean, Pepitxo argila garbituko dike geltoki osoa. Ziritzen? Tira. Egin dezagun kanta eta dantza. Txulufriña! Txulufriña, Katalina, dantza egiteko grina. Txulufriña, Katalina, ona izeba Fermina. Bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arrautzegi. El verano malo, si no me domini, vamos a cantar un canto para todos divertir. Ya dugunes guztio galaki, xandon meixer zami, kanta dezagun lagunok, kanta kantone berri.
Bolomí y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, escaona, los huevos harán feliz. Esan dizuet lehen ere, nire izaera aldatzeko asmoa nuen, baina jajai, aukera alperri galdu duzue. Alperrik, gaurtik aurrera, inoiz ikusi duzuen kakuzai gaiztoena izango nahi. Nazka emango dizue, ikara, eta gainera batzuk, kaka egingo duzue praketan bera. Gora kakuzai! Iso! Azteko, Kristoren ekaitzak sortuko ditut geltoki ziztrin honetan. Tximistak eta trumoiak barra! Euskal Herri osoa ere, argiri gabe utzi dezake. Horrela, zaz! Piztu, zaz! Eta nik neuk nahi baldin badut, geltoki zikin eta ziztrin hau ere, hankasgora jarriko dut. Bai horixe. Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Eta sei! Gora kakuzai! Eta hau dena! Nahikoa ez bada, nire maltzurkeriarik maltzurrena erabiliko dut. Super kakuzai, eraso bizian! Iapa! Gora kakuzai! Gora kakuzai! Izan ere, oraintxe, justu momentu honetan erabakitzen baita, finalean nor pasatuko den. Ia ba, hautagaiak nor ditugun. Aitor Zabalza da lehenengo, Aitor. Zenbat urte dituzu? 9. Behatzi? Aizu, gauza bat, begira, zure aitakin eizara joatea asko gustatzen zaizula dakit, ezta? Bai, eta eizara joatea baino, beste gauza gustokoagoa duzu. Adibidez, instrumento bat jotzea, zein da? Bateria. Bateria jotzen duzu? Ia, erakutsi jendeari nola egitezun? Hala, estilo dauka, txalo, beretzako! Eta bigarren partaidea Nerea, beloki dugu, Nerea. Zenbat urte dituzu? 7. 7. Ederki, Nerea, zuri ere asko gustatzen zaizu beste instrumentoa jotzea. Baina ez bateria, zein da? Oboea, Jesus, haze bi artista talde gorrian, txalo, baientzako eta animo biei, Eta gaurko talde gorria artistaz beterikoa bada, talde urdina kirolari taldea izue, nordan eskadotore hau? Isabel Gordo Baztan. Isabel Gordo, eta kirolari aparta omentzara, ze kiroletan? Atletismoan. Atletismoan, eta zer egiten duzu atletismoan? Abdominalak, zabaiak saltatu eta... Erreleboak. Erreleboak, eman, ondo pasako duzu orduan. Eta nor da beste kirolaria?
Andrea Ojer, Andrea Ojer, ze kirol egiten duzuzuk? igeriketa, Igeriketa, eta zein da zure estilo favoritoa? krol. Krol estiloa, oso ondo, ikusten duzue, artistak, kirolariak, eta gure izar handia, Felipe! Ara, badatorrela gure izarra, guazik gure lekoak hartzea, guazik bizkanaka, eta Aitor, zurekin hasiko gara, bai? Ba, begira, hartu zure lekua, hemen txeuzu, eta hasi nahi zunean, haupa Aitor! Iaupa bat, argi hasizea! Bi, primero naizea! Ui, ja ba! Iru, osongi! Lau, bikan Aitor, hau da punteria, bost, bete! Sei, ja ba! Zazpi! Ederki aitea Aitor! Ui, ja ba! Zazpi! Ja ba! Bederatzi! Ama, sartu da azkenean! Jesus, Aitor, hau da punteria, Aitorrek ama sartu ditu, eta orain ikus dezagun Nereak zer egiten duen, Nerea. Begira, hemen txeu zuzure lekua, eta hasi, nahi duzunean! Aupa Nerea! Ui, animo! Iaba, punteria hori, animo Nerea! Ui, ez da sartu azkenean! Ui, lasai Nerea, konzentratu! Iaba, gutxi falta zaizu! Uepa! Animo Nerea, lasai! Iaba, ui, ia! Iaba Nerea! Ba! Oso ongi Nerea! Bi! Ederki! Iaba, epa! Oso ongi aitea! Ia! Iru! Eta, oepa! Oi! Aupa Nerea! Oso ongi aritu zea Nerea, saiatu zea, Iru sartu ditu Nereak, eta talde gorriak bukatu du, beraz, deskantsatu lasai bankuan eseri, eta, ia, ikusten A ber, zagun bat Isabel talde eta gorriak Andrea, zer egiten duen. zuen txanda. Isabel, hartu zure lekua, eta hasi, nahi duzunean, haupa, uepa! Ui, Aupa, hau da, Isabel. bizarra! Ui, ba, sartu da! Ui! Bi, primeran! Iru! Azte punteria! Lau! Uepa, animo Isabel! Ui! Ja ba! Uepa! Lasai, bost! Primera leitza! Sei! Ederki! Oso ongi, Isabel, oso ongi! Ja ba, eta orain, Andrearen txanda, beraz, Andrea, hortxe zu lekua Aupa, hementxe Andrea. duzu, Jarri foko hementxe, azpian. eta hasi Hori da. nahi duzunean! Aupa, Andrea! Bat! Oso ongi! Ja ba! Bi! Zesu, neska! Iru! Primera nasiztea! Ia! Ai! Ja ba, laugarren hori! Lau! Ongi! Bost! Primera! Ja ba! Sei! Oso ongi! Hau da punteria! Zazpi! Zesu, neska! Ia! Zortzi! Oso ongi! Bederatzi! Ja ba! Iepa! Eta, ez da sartu azkenean, oso ongi, bederatzi sartu ditu. Final erdia bokatu da, guazen denak aurrea. Etorri, ez lok hartu motel, torri, guazen denak aurrea. Ia ba. Azte final erdia! Ia ba, final erdia bukatu da. Talde gorriak hause egin du, Aitorrek 10 sartu ditu eta Nerea berriz 3, beraz guztira 13 puntu dira, txaloa baientzako ederki egin dut eta, Eta bigarren final erdian ikusi duzue Andreak 9 ikazpuzketan sartu ditu, eta Isabelek berriz 6. Guztira 15 eta talde urdinak gure final handia jokatuko du. Eta motxilak Zorionak. talde gorriarentzako, zuek ere merezi Oso duzu eta ondo. zehoze, Zorionak biei. Ederki balagunok, finalistak zeintzu diren badakigu, baina ikusi nahi alduzu zeinek eramango duen txirrinda. Ikusi nahi alduzu, Ikusten nahi alduzue. Balasa, elasa itxoin eta belala gatoz, gero arte lagunok, agur! Agur, guazen. Hemen gara berriro lagunak. Ze, ipurdia astintzeko gogoa aldaukazue? Bai! Entzun duzuen mirrita txiribiton? Nafarrak parranda gogoarekin etorri zaizkigu, Ederki, orduan, demostrazio txiki bat egingo dizuegu. Txiribiton, astindu ipurdia potolon! Barre gutxiago, Hau benetako artelana da eta, Txiribiton? Berriro!
Mirrita txiribiton, kubatarrak ematen duzu, Tira, eta zuek ze, agerpen zoragarri honen ondoren, ipurdiak astintzeko prest altzaudete? Bai ala ez? Bai, tira ba! Kaixo, moñoña, trikitraka geltokian nago, ezta? Bai, jauntxit, aipagarria. Hau da, trikitraka trikitron geltoki polit eta goxoa. Mundu osoan ezaguna! Aizu, itzua naiz, baina gorra ez, Aizu, agure sarkoitadua naz eta lagunduko aldi dazu mesedez. Bai, nola ez, bai. Geltokia gurutzatzeko arantz joan behar aldu. Bai, aruntz. Ja, ba, mila esker. Bai. Aizu, gazte potxola, baldago jatetxerik geltokiziz, ederronetan, Vale, bai. Ederto pasatzen nabide, primeran! Ire bai, buruko minagatik ez balitz? Aixo, agure agurgarren askegarria txanen nuen. Noiz joango zara agure geltokitik, Begira, orain kantuan egin behar dugu eta nekeiz konzentratuko gara zu hemen zaudara, Kantuan? Ederki, orduan zuen saioa ikustera geratuko naiz. Nola esan duzu? Gure saioa ikusi nahi duzu? Bai, ikuskizun paregabea izango da, ziur. Orduan, betaurreko beltzauek traba egingo dizute, Alde mendik intxortara nazkaztealena! Alde! Zintzekatu egin behar dugu geltoki hau! Mirrita txiribiton! Leku okerrean sartu da gaur kakusain zozolo hori. Baina zenario maltzur hori ezin duk kexatu, Itxututa etorri duk eta eskenean gorriak ikusi ditik! Zer? Arrazoi du, txiribiton! Gure garaipena ospatu egin behar dugu. Eta horretarako gauzarik onena, dantzan eta kantuan egitea. Prefecto, katxurri miliputxi. Dera! Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa.
Carracachuchi, chimacula, chete de bolicho, tralala, churita, murrita. Carracachuchi, chimacula, chete de bolicho, tralala, churita, mu. Carracachuchi, chimacula, chente de bolicho, tralala, churita, murrita. Carracachuchi, chimacula, chente de bolicho, tralala, churita, mu. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipam. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipam. Coco la bicholo, lo purica la mumu, muchaca la cabera, tuta, coco robucha, cha. Coco la bicholo, lo purica la mumu, muchaca la cabera, tuta, coco robucha. Coco la micholo, lo burrica la mumu, muchaca la cabera, tuta, cucurucusha, cha. Coco la micholo, lo burrica la mumu, muchaca la cabera, tuta, cucurucusha. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipa. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipa. Hementxe gaude berriro ere, aizue. Badakizue, lokomotora bat daukagu. Txirrinda bat, eta finala bat. Baina bi hautagaile eta kategoria duna gaurkoak, naparrak, aizue. Lehenengoak Isabel Gordo izena du. Atleta bikaina da, esiak saltatzen oso ona da, eta luzera jauzian, altuera jauzian, esprinan eta erreleboetan ere primeran ibiltzen da izue, hazen bidia, Eta bere ama, eta bere lagunak agurtu nahi ditu, beraz txaloa beretzako, eta animo, Isabel? Primeran eta hona hemen gure gaurko finaleko bigarren partaidea Andrea Ojer Iruñarra, 10 urte igerilari trebea. Oporrak Peñiskolan pasatzea ikaragarri gustatzen omen zaio eta baita arroza tomatearekin ere. Eta bai bere gurasoak eta gelako lagunak agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra da bat. Osondo, eta orain da torrela gure tren maitea, Felipe Ator. Ara, gehiago itxoin gabe finalarekin hasiko gara. Ja, Isabel. Egira, ikustu duzu zure lekuan undagoen, ez da? Hasi nahi duzunean, haupa, Isabel! Haupa, Isabel! Iepa, ui! Animo! Ui! Ja, bai! Bi, ederki! Ui! Ja, animo, Isabel! Iru, bai! Lau! Primera zabintza! Bost! Osoki! Ia! Sei! Andreak zema sartzen dituen, Andrea? Venga, Andrea, hartu zure lekua, eta hasi nahi duzunean, hau, Andrea! Bat, oki! Hori da, lekutikan, bi, hori bai! Iaba, iru, osongi! Iaba, Andrea, lau! Primera, zabitza, Bost, hau, punteria, bakumia! Sei, ongi! Hori da! Zazpi, ederki! Iaba, zortzi, osongi! Bederatzi, primeran! Iaba, ui! Animo, jazkina, uizka! Eta amar! Osongi, amar azkenean primeran, Txaloak eta guatzen denak aurrera, finala bukatu da eta. Iaba, finala bukatu da eta hausia gertatu da. Isabelek 7 sartu ditu eta Andrea berriz 10, beraz, gaur irabazlea. Andrea dugu txaloa beretzako. Hala, opariak. Iaba opariak hementxe ditugu. Isabelek 7 sartu ditu, baina ederki egin du beraz beretzako raketa daukagu. Zorionak, Isabel. Eta Andreak trena ikatza bete digunez, gure txapelduna da, eta bizikleta dotore eramango du opari. Hori da. Aizu, Felipe asetu dugu, eta orain guk deskonektin egingo dugu, Opariekin jolasteagoa. Gero arte, agur!
Aitortu behar dira zuen, Mirri eta Txiribiton, bidaia motza, baina polita izan da, ez da? Ara, berriro ere despistatu zaizkit txoropito hauek. Kosta zaik, Txiribiton, kosta zaik. Ta, txikita jonak kakan arruan nun utzi duk, zo dantzariekin erromeri egiten, ala, Sekulako xalaparta sortzen ari eiz, hago inzirik behin goz! Aia, ikturutarekin hitz egiten duk, Haua, txuletak eta babarruna jateko erabiltzen du bakarrik! Tira, Mirri, ez lizkarrean hasi meserez. Oroitu. Trikitraka trikitroneko obispoak gutun adibidaliziguk ona etortzeko eskatuz, Banik hemen ez diat, ez obisporik, ez monagilorik ikusten, Hau panorama tristea. Bada ezpadan berriro ere deituko dut. Hau kontu celebrea, Komuneko bombatik tira eta kanpaiotza entzuten da. Pater noster, ora pro nobis. Baina, norrari da zarata hori ateratzen. Hau, Eliza da, eta ez diskoteka. Hemen, isilik eta lasai bizi nahi dugula ez aldakizue ba. Txiribitonen erroa izan da, senyora, argi dago, Argi dago ez dela Txiribitonen erroa izan, noski. Tira, Andere Abadesa, barkatu itzazu. Gezurra badirudi ere, bi astakil hauek, fede honeko gizakiak dira. Egitan. Ni zormirentxu kakugoitia naiz. Aleluia! Gu obispo jaunak gutun bat bidali digu guri, esanaz ona etortzeko, ez nunbait zuek bedeinkatutako erroskila goxoak dituzue guretzat. Aleluia! Bai, roskila goxoak. Baina, nola etorri zarete ona arropa zistrinoiek jantzita? Dominus bobiskun. Barkatu, baina zuk ere basurde itxura duzu, Sed libre nosat malo y nomen domini. Tira, Mirri, Txiribiton, bihotzoneko Andere honek arrazoi guztia du. Tira, ala moduz jantziak etorri gara. Baina hau ez da berriro gertatuko. Pereunden Christum Dominu Nostrum? Amen. Mirri, Txiribiton, guazen. Munduko gaiztoena izango naiz. Akabo betiko Txirrimirri eta Txiribitonen tontakeriak. Hiru kaiku horiek nire konfesionariotik pasatzerakoan
Roskila aurpegia ez, bisigu aurpegi galanta eramango dute. Ixo! Eta zuek, kontuz, bestela ederto konfesatuta joango zarete etxera. Gora kakuza! Zorbirentxu, kaku goitia Abadesa Anderea, dotore jantzita etorri nauzu. Txirri, peloteroa, prestaul zaude konfesio leku honetan zure arima garbitzeko. Kontxo, monja bat konfesatzen? Modernizatzen ari da eleiza, Bai, Abadesa Anderea, presnago, baina nik ez dut pekaturik inoiz ere egin. Ongi etorri orduan, bade retro, satan. Gure erroskila goxoak prestatzen ari alzara. Bai, Ave Maria Purísima. Sin pecado concebida, María Santísima. Esan egia, Txirri, aspaldi hontan zenbat gaiztakeri egin dituzu? Nik ez dut gaiztakeririk egin, Abadesa Anderea. Begira, aste hontan bereziki jardun naiz txintxo izaten, nire ingurukoen egoera alden eta onena jartzen, eta batez ere nire lagun urkoari laguntzen eta maitatzen. Naskagarria da, gero, Txirri, arrotuta somatzen zaitut. Beraz, txirotasun eta apaltasun botoa egitera zigortuko zaitut. Aitaren, semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Tira, segi otoitz egitera. Datorrela hurrengo babalorea. Baina, lasai, Txiribiton, ez lotzatu. Txiribiton, guk kristau ona gara, eta ez dizugu barrerik egingo. Hau da, hau, elefante puska. Ego te absolvo in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ai, iso. Tira, Txiribiton, isiltasunaren botoarekin zigortuko zaitut. Tori! Eta urbi et orbi. Ja!
datorrela azkena ingerutxoa. Aixue, sormirentxu hau, nik uste dudan gaizto petrala da? Ba, erroskilan askagarri batzuk, oparituko dizkio sistin askagarri horri. Mirri, konfesatzeko ordua da. Ave Maria Purísima. Ezinezkoa da purísima izatea hemen dagoen tiratzarekin, Ave Maria Purísima. Sin pecado convencida. Seguru zuk eundaka gaiztakeri egin dituzula azken boladan. Nik gaiztakeriak, ez? Nik erroskilak egiten ditut. Erroskila ederrak, Eta zuk ere, arretaz begiratzen baduzu, berehala ikasiko duzu, Aurrenik, arrautzak behar dira, Arrautza asko mordoa, dozenaka! Eta behin erroskilak egiten hasi eskero, baniri txokolatezkoak gustatzen zaizkit, eta honena, isopoaz bustitzea. Eta orea ondo nahastu ondoren, azken ukitua falta zaigu, ginga leherkaria. Akabo, zigorrak eta penitentzia! Pelas, hemen mundu guztia lokartuta dago, aixue, eta mundu guztia lotan dagoenean, ni aspertu egiten naiz. Eta ni aspertzen ba naiz, gisa joak zuek, triste nago!
arretaz, Tontakeriak egiteari utzi behar diozu. Ara, zu mutil fina zara, Bai, nagusi, baina hain aspergarria da Pepillo astondoa izatea. Zergatik diozu hori? Aurrek txirri jakintxua maite dute. Edo mirri bihurria. Bueno, asko jota txiribiton babarrun jale puzkerreroa. Baina nor oroitzen da gero geltokiko makinariaz? Inorrez. Ai, makinariarena lan duina da, Pepillo. Egun guztia ikatza gora, ikatza bera. Ez dute ezer ikusgarririk egiten. Ai, begira, Pepillo, zuk ez duzu ezer ikusgarririk egin behar, Zaren bezalakoa maite zaitugu, ez da lagunok? Ikusten? Benetan! Benetan, Pepillo. Adiskide maitagarria zara. Tira. Bueno, argi dago. On Pepillo astondoa hartaburua ganaiz. Euskal Herriko aur guztiek miesten duten makinari handia. Hori da, Eta beraz, aztu brutazio eta asmakizun xelebreak, bai? Bai, nagusi. Bukatu dira txorradak. Akabo nire mozorro absurdoak. Bukatu dira fantasmadak. Kitxo, Pepillo. Ederki, bengoagatik tajuz hitz egin duzu, zorionak, Pepillo. Eskerrik asko. Baina hori bai, espektakuluaren mundua betirako utzi baino lehen, azken kanta bat eskaini nahi dut. Beharrezkoa alda. Beharrezkoa. Eta zuek, koruak eginez lagunduko didazue, ados? Erne, banoa. Las vascas del pueblo ya se han escapado. Riau. Las vascas del pueblo ya se han escapado. Riau. Y ha dicho el alcaide que no salga nadie, que no anden con bromas, que es muy mal ganado. Riau. Ai, tipo honek ez dauka erremediorik, Felipe, lagundu mesedez, Felipe! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Chalo, pinchalo, katutxo mispila gainean dago. Badago, bego badago, txapata